Egunon, deneri. Ongi etorri Ziliport saioetako Ziliport kolektiboko emankizun behirat. Gaur ere behiz Txomin Igerturruti erakaslearekin, profesorarekin. Abertzaletasunaren historia aipatzeko. Bihitzez joan denaldian ezpaiginon bat ere egin, Ziliport presentatzen aldugu pixka bat, da kolektibo bat, jende batzuk bildu direnak, edabide proiektu baten gauzatzeko, aktualitateari buruzko ikuspundu politiko bat plazatzeko, edo irakurketa politiko batzu proposatzeko aktualitateeko gertakarieri. Sare sozialetan, eta hor beraz stream proiektu bat ere edo bideo proiektu bat gauzatzen duguna emankizun edo hitzaldi ziklo honekin. Eta beraz lehen ziklo hau historiari buruz, abertzaletasunaren historiari buruz, Txomin Igerturruti lekin. Zerbait anzten dut? Ez. Untsa. Hemen bagira laukide eta Txomin. Usten duzuena kameran egirratxeko t-shirta politarekin. Kuku. Eta aldean, aipatu ginen abertzaletasunaren urrak, aipatu genituen, gaia. Eta gaur aipatuko dugu abertzalismoa edo mugimendu abertzalea nazioarteko testuinguruarekiko kokatzen den, edo ze eragin duen ere nazioarteko testuinguruak mugimendu abertzalan, ze eragin unkan duen historian zehar. Pixka bat horren inguruan hitzekin dugu? Bai, hori da. Beraz, pixka bat ikusteko nola gure historiak eta munduko historiak baduen eragina gaur egungo mugimendu politikoan, abertzalean, baina ere besteetan. Atzera eginen dugu eta ibiliko gira pixka bat Euskal Herriko historia garaikidean aipatzeko Euskal Herria eta munduak nola eragin duen eta nola lotuak diren bata besteari. Eta beraz, horren hasteko, joanen gira aski urrun itzuliko gira frantses iraultzaren garaierat. 1789an hasten da beraz frantses iraultza, eta frantses iraultza hasten denean iraultzak ondorioztatzen du Euskal gizartean, bereziki lehen maila batean Ipar Euskal Herrian, animaleko eraldaketa eta animaleko dena Euskal Herriko egitura politiko guziak hankaz gora igortzen ditu. Beraz, 1789ko agorrilaren lauean bada bozkatua da privilegioen bukaera, maiz kurtsoetan eta orkestua dena hori nobleziaren abantailen bukaera bezala, baina privilegioen bukaera horrek hemen erran nahi du hemengo egitura politikoen bukaera. Beraz, Ipar Euskal Herrian baziren oraindik hiru egitura erdiaro hasieran eraiki zirenak, ala nola Lapurdiko biltzarra, Ustaritzen biltzen zena, Nafarroan bazuten horien parlamentua, forua irututako parlamentua, eta Siberuan bazituzten silbeitak. Baxe Nafarroa erresuma zen? Bai. Zen, Nafarroako erresumatik gelditzen zen parte soberanoa edo simbolikoki edo juridikoki, nahiz eta gero de facto Frantziaren menpe zen, baina Frantziako erregea deitua zen, Frantziako eta Nafarroako errege bi koroak bazituen, eta bigarren korona hori zen Baxe Nafarroko partearentzat. Eta memento hortan zen Dona Paule kapitala, beraz hori Zabalikek hainitze datu duen eta informazioa Garaztarrak izerditzen, ari dira. Eta beraz hori erresuma zen alere, oino? Bai, erresuma zen. Justuki hori azpimarratzeko, Frantziako iraultza hasten delarik, Nafartarrek ez dute igortzen diputaturik Pariserat.
Eta haintzin ere izan zen biltzar orokorrak izan ziren eta kesu kaierak idatzi behar ziren eta Nafarroan bazuten eztabaida ea berzuten ez kesu kaiera hori bete zenta ez ziren frantsesak eta ez ziren Frantziako erresumari lotuak eta beraz Frantziako erresumaren arazoak ez ziren bortxaz horien arazoak ez zuten parte hartu nahi baina gero, iraultza manera bortitz eta azki gogoan egin denari, den momentutik goiti, zute sobera auturik izan eta hori. Nafarroak zuen azken autonomia pixka bat, ez eta deia jana izan zen parte honi batez, desagertzen da momentu hortan. Eta beraz, alde batetik instituzioak galtzen dituzte, eta bestetik Frantsese Republika plantan ezartzen delarik, beraz 3 urte berantago, 1982an, erregeari burua mozten diote, eta kasik momentu hortan Frantzia sartzen da gerlan inguruko erresuma guzien kontra. Beraz, Europa guzia bere kontra dena. Zinez, eta erasotua da alde guzietatik, eta eraso horiei erantzuteko bi lege plantan ezartzen ditu. Alde batetik gizon guziak behartzen ditu armadan sartzera. Beraz, lehen aldia da egiten dela olako mobilizazio orokor bat, eta behartzen den herrialde bateko gizon guziak sartzera armada batetan, eta susmagarrien lege bat sartzen da, eta horrek errepublikaren kontrako iritzi guziak kondenatzen ditu eta igortzen ditu kartzelarat edo heriotzerat horren kontra dienak. Eta horrek ondori ostatzen du, Euskal Herria, Ipar Euskal Herria kontsideratu dela parte handiz susmagarria bezala, zeren lotuak egoiten dira klergoari, aztertua zen klergoa reformengatik, ezkira sobera luzatuko. Apesak, bai. Ez zuten sinesten, harreman oso azkarrak zituzten egoaldekoekin, beraz, frantses paristarentzat harremanak gaitega egoaldekoekin, zen espainolekin laguna izaitea eta beraz traidore bat izaitea. Kontrairautzailea hori da. Eta gainera izan zen itxasun, izan ziren 59 gazte, armadan sartu berriak izan zirenak, ies egin zutenak egoaldera. Bada Lurbintioko ina, ez dakit... Adur lajarena, biziki ongi dena, kondatzen dena historio hori. Eta ies horren ondorioz, Lapurdi egoaldeko erri andana bat ustu zituzten eta landesetara deportatu zituzten Lapurtar horiek guziak. Beraz, hori guziak egiteko Lapurdi zinez, Lapurdi eta Ipar Euskal Herri oso hankaz gora ezagia dela, eta beraz, momentu hortan baditugu Garratan nahiak, ustaritzeko bi anai, Dominik Josef Garrat eta Dominik Garrat, ziren biziki originalak izanetan garaian, Parisen direnak, eta horiek Lapurdiren ordezkari gisa dira Parisen. Desegiten dirarik Ipar Euskal Herriko instituzioak, horiek saiatuko dira Euskal Departamendu bat izaitea. Departamenduak sortzen dirarik, manera aski bortitzean ez, eta departamendu bat sortzen dirarik frantsestatuak da, mozten du lujaldea, zatia honditan, guti gora bera denak bertamainekoak, helburua delarik, en fait, departamendua definitzeko, departamendu hortako jende guziak izan behar dutela posibilitatea joitea zaldiz egun batez hiribururat. Ez da kriterio geografiko bat ez kriterio kulturalak edo politikoak edo geografi edo distantzia historio. Eta beraz, Garratan nahi horiek bataiatzen dute entzatzeko Euskal Departamendu bat sortzea eta ez dute lortzen. Eta berantago, bietariko batek, Dominik Josef Garratek, beste proiektu bat aurkeztuko du eta dena Fenizia berriaren proiektua, hemen duzuena. Ideia hori etortzen zaio Gerlen denboran.
gerlaen denboran, beraz Frantziak azkenean bere mobilizazio orokorrarekin lortzen du irabazten eta konkistatzen lurraldeak Europan zehar. Beraz batzuk lotzen ditu frantses errepublikari eta batzuk bilakarazten ditu errepublika ahizpak deitzen dituena. Bereziki Europaren iparraldean eta Italia iparraldean. Eta izan zen proiektu bat Gipuzkoa konkistatu zelarik egiteko Gipuzkoan Euskal Errepublika proiektu bat, Gipuzkoako Errepublika proiektu bat. Eta beraz ideia hori hartuta Dominik Josef Garratek proposatzen du 1803an Napoleoni sortzea estatu bat Euskal Herriko 7 probintziak hartuko dituzkeenak eta deituko lukena Fenezia berria. Ez dakit ondoko diapora pasten altzira. Bai. Eta beraz proposamen hori egiten dolarik proposatzen du sortzea estatu hori oinarrituz kultura amankomun batetan 7 probintzientzat. Ados. Eta bandera hori proposatzen du? Eta bandera hori proposatzen du. Bai, proposatzen du errepublika horrek izan dezan bandera bezala, beraz Nafarroko bandera. Oinarritzen da hortan justifikatzeko erranez badela foruen kultura bat 7 probintzia horietan. Ados, giza eskubide aski garatu bat badela, giza eskubideen kultura aski garatu bat badela Euskal Herriko provintzietan, eta beraz badela lotura amankomun bat, baita badela ere Euskararen inguruan, beraz batasun bat Euskal populuen artean. Batasun kultural bat, linguistiko bat. Bai. Eta hori azpimarratzen du, erraiten du, zinez berko zera sortu errepublika bat, nun argunt Euskaldunak izango ziren. Erten du, frantxez duzue, erraiten du, il faudrait donc être extrêmement sévère pour ne laisser entrer dans ce département que des vrais basques. Je croirais très convenable de faire porter l'enseignement des écoles publiques sur cette langue même. Beraz, oin urgunago ditena, erraiten du, beraz, errepublika teoriko hortan, berko zela hezkuntza Euskaldun bat. Garaian, zinez, biziki aintzindaria dena ideia bezala. Gero badira, aurkezten du Napoleoneri ere interes estrategiko bat izango lukela errepublika horrek. Ez da gainera, bera, Garrat, ez dakit zoin den nizurretu, baina badu ala ere sortu behi den errepublika hortan, ardura handiak ukan ditu ministro izan da. Bai, hau da. Hau da. Bazuen izan da, duen zehaztu hori, baina izan da ministro errepublikaren hasieran, ukan ditu postu aski errantzitsu batzuk, adibidez hori simboliko da, baina berak du adierazi bere eriotz kondena Luis Amasei. Eta... Euskaraz. Bertxuz. Zirko bat hota. Eta beraz bai, hori botere mundutik aski urbila da. Eta Napoleonek hartzen dolari boterea ere, ez du postu handirik, baina hor da, ministerioetatik urbil da, baditu kontaktuak, eta horrek dio albidetzen proiektu horren aurkeztea Napoleoni. Eta aurkezten dio Napoleoni ere Frantziak izango lukela interes bat hori sortzean, ze errepublika hori sortuz, sortuko lukela tampoi bat bezala Frantzia eta Espainiaren artean, Belgika edo Luxemburgo den bezala. Eta gainera baliatzen alko lituzketela Euskaldunen itsasoko gaitasunak frantses itsas armada sustengatzeko. Napoleonek ze erantzutzen dako edo? Beraz, Napoleonek interes bat erakusten du proiektu hortan, interes bat erakusten dio, eta galde egiten dio egitea proiektu idatzi sakonago bat.
eta 1811an idazten du hori liburu bat, nota bat deitzen dutena, baina liburu forma bat duena, deitzen dena Recherche sur le peuple primitif de l'Espagne, sur les révolutions de cette péninsule, sur les Basques espagnols et français. Eta aurkezten dio, bainan testu inguruak proiektu hori bertan behera utziko du. Zenta bitartean Napoleonek Espainia inbaditu du osoki, bere kontrolpean ezarri du eta ezarri du Espainiako errege berean nahi bat, beraz ez du gehiago beharrik olako estatu tanpoi batena. Eta gainera, 1811 goiti, hasten da pixka bat atzera joiten Napoleon, Rusiako kanpaina hortik dugu, Espainian ere matxinadak badira, eta askifite hasten da galtzen. Beraz, proiektu hori hortan egoiten da, baina, azpimarratzekoa da, proiektu hori dela dakigunez lehen proiektu independentista bat Euskal Herriko 7 lurraldeentzat. Baina proiektu bat egoiten dena talde oso murritz batetan. Ez da sekulan izan proiektu bat aipatua izan dena, bazuena Erritartu dena. Zinez, Pariseko paperkipietan zen gainetik edo zen. Bai. Ideia bat zen eta ez dena gauzatu, baina azpimarratzekoa da, badela Errepublika gara jortan, jende jakina, jende pentsaduna, hori humanismoari lotutakoak eta iraultzaren ideietan sartzen direnak eta bautena ideia hori zergatik ez pentsatzen dutenak baduela zentzua biltzea Euskaldun guziak Egitarrak jakinean eman ziren edo izan da... Bat ere, zinez egon da jende multzo batetan, bai. Aski berante jakinena. Agustitxaok, gurentzen da, proiektu hortaz, badaki hori? Ez dakit Agustitxaok hori proiekturen jakina izan duenik. Geran ez dakit, zinez ez dakit. Ez gehiagi eran nahi, baina nire ustez egon da zinez oso konfidentziala. Beraz, hori Napoleonek gerlak galtzen ditu. Piskat testu ingurua espikatzeko, Frantzian burgesiak iraultzaren bidez botere hartzen du, beraz, feudalitate edo monarkia bederen feudalitatea ere. Badira ere kamiamenak aipatzen zintuen ostion, badira biltzarrak desagertzen dira, baina ere bada juridikoki jabetza privatua eta hori guziak sartzen dira konstituzioan, eta hor da zinez burgesiaren botere hartzea politikoa, baina ere juridikoa eta hori guziak, eta monarkia guziak jartzen dira Frantziaren kontra, kastik Europa guzia, eta hor da beraz Napoleon eta Napoleonek gerla horiek irabazten ditu batzu astapenean, eta gero gibelka egiten da, galtzen. Eta hor, pentsatzen alda, gero historialari batek ez du eganen ze gertatuko zen hori guzia, baina erten zuna da Ukronia egiten badugu pixkat, imaginatzen dugu Napoleonek segitzen duela irabazten, eta Fenizia behi hori izaiten alko zen Euskal Estatu independente bat. Baita ez, eta gero Espainian zartzen dolarik bera nahia errege, ez du biak interesik zoken duko bera nahiari. Eta justu Fenizia behia, Fenizia izen hori... Zer da Fenizia da Egipto... Fenizia beraz da gaur egungo Libia eta Libano eta Siria aldean zen populu bat aintzinaroan, grekoen bergaraian, eta garratek emaiten dio izen hori Republika hori, zeren garaian deia bazuten galdezketa hori nundik etortzen ziren Euskaldunak. Euskalduntasunaren jatorria, eta badira mila teoria eta batzu biziki fantasmatikoak. Atlantidekoak. Atlantidekoak. Deus ikusteko Italiako Fenizia
Ez da finizio hori. Eta beraz, berdin, teoria bat zen garaian zela hori ekialdetik etorritako populu bat hemen kokatu zena, eta berdin feniziarrak zirela, eta beraz fenizia berria sortu berzela. Hemen. Biziki modan ziren garaian, olako zerak pixkat, edo berantako da erromantikoek dirarik euskalduneri buruz pixkat fantasmatzen eta... Hor da. Priorizazioa. Bai, astapenak. Fenizia berria izen hori ere, lotzen aldak bera jortan, ostion aipatu dugun kolonialismoari ere. Hor hasten dirari kolonizatzen Amerika eta Pasifikoa eta bereziki horren maiten dituzte lujalde berri horiei Europatik eta rekarritako izen batzu, Kaledonia berria. Kaledonia da Eskozia. Bai. Asterik zen ala ez ditzen. Bai, Kaledonia, ez dakit, nesikulan izan kanakiara, baina kanakiako argazkiak uste dituzarek eta Eskozia, ez da junta gauza. Bada hori ere proiektzio bat. Europako toponimia zabaltzen da mundu osoan. Eta beraz, segi daiteko, garai hortan agostixao jintzen gero? Bai, beraz. Eta horrek erten aldak egizura iago ezkerreko ikuspondu bat edo abertzalismo hori? Bai, hori da. Beraz hori urte batzu berantago, ondoko bilako gastu horretzula pasaino bat. Hau da Fenizia, ez hauek dira... Hori dira Republika Izpak eta Napoleonek sortzen zituenak eta gero... Ados. Eta xau. Bai, beraz... Siberutarra, atarratzekoa. Agosti xao, beraz, gaztaroan kazetari bezala hasten da. Eta Agosti xaok egiten duen bere lehen bidaia handia edo bere lehen bidaia reportaia handia da Nafarroara joiten dela. 1855 argitaratzen du Voyage en Navarre. Eta ara joiten delarik egiten du Karlisten eta Zumalak argiren zagutza. Beraz ezakit berdela pixka berriz espikatu Karlistadak edo zer diren. Karlistadak beraz da gerla zibil bat izan dena Espainian. Espainian izan ziren bi bando sortu ziren erregeen tronuko... Ondoregotza hori. Ondoregotzaren inguruan bi talde sortu ziren, eta bat ziren alde batetik reformistak bezala deitzen zirenak, eta beste batzuk tradizionalagoak eta karlistak deitzen direnak. Liberalak? Bai, liberalak eta karlistak. Liberalek burgesiaren sustengoa bazuten, eta zen nahi zuten espainol erresuma hori erdiaroko egituretatik atera sortzeko egitura berri batzuk eta sortzeko monarkia moderno bat. Eta aldiz karlistek lotuak ziren gehiago lehengo egiturei, eta karlista mugimenduak bazuen oihartzun berezi bat Ego Euskal Herrian. Ego Euskal Herrian bazelakotz lotura popular handi bat foruekiko. Eta beraz gerla bada, eta karlista den gerlaren parte handi bat Ego Euskal Herrian basten da. Eta prezeski justu, ostion baliatu zu gerla zibila hitza, lazula... Baina ala ere bazen hori naiz eta Espainiako tronuaren ondoregotzari buruz zen gerla, baina de facto gauzatzen da ala ere hainitz Nafartar eta Euskal Herritar eta Espainolen artean. Beraz, gerla zibil hortan ez dira karlistak baitez bada, ez dute, nola ikusten dira Euskaldun gisa edo ikusten dira Espainol erregea,
Carlosen zale gisa simpleki edo bada ala ere sentimendu nazional baten astapena hor edo... Karlismoan ez da hainbeste sentimendu nazionalik eta sustuz lotura legedi tradizionalari. Eta beraz Euskal Herriko edo Euskal Herriko foruei, Nafarroakoak eta Bizkaikoak, Euskal Arabakoak, baina lotura instituzioei eta lotura herriko egiturei. Eta justuki agostisau arribatzen delarik, Zukumak karregi ezagutzen du eta askifite hartzen, badu miresmen bat beretzako eta... Eta dugun orden, Zumala karregi? Bai, beraz Karlisten general nagusia zena. Eta beraz bera Nafarroan eta Bizkaian borrokatu dena gehien bat, Tomas, Zumala karregi. Ez dakit gehiagorik erten hori dugun beri buruz. Romaistiko. Romaistiko. Ah, bai. Zatiko bai egin ez da guztitxau republikara da, liberala, baina Karlisten ikuspundua hartzen du gisa batez edo... Bai, justuki, beraz, hori, tradizioz ikastez eta politikoki agostixau erranduzun bezala da, liberala da eta antiklerikala da eta ez da errepublikarra da, baina ikusten duelarik foruen aldeko borroka, zenta azken finan ego Euskal Herriko Karlisten motorea hori da, foruen borroka da, ez da inbeste norden erregea, ez da inbeste norden segitzen, baina da horien foruen defenditzea. Eta bada kontradikzio hori agertzen dena, nola izaten alda horren alde, eta en fet agostisaok erten duena da bere iduriko foruen borroka hori defenditzen diren foru horiek direla giza maila eta askatasun mailan jadanik oso aintzinatuak direna. Bera kontsiratzen du foruak, en fet, errepublikak Frantzian ekarri duena baino aintzinatuak zirela eta askatasun gehiago ekartzen zutela, beraz, ez zela balio dena suntsitzea modernitatearen izenean. Eta beraz, hor gerla hori lotzen da, baina gero askifite ikusten du, ez dela oso klerikalak direla karlistak, oso tradizionalistak, eta horrek ondorio estatuko du gero urruntze bat. Eta Euskal Herriera itzultzen dela, Euskal Herrian da, baina Ipar Euskal Herriera itzultzen delarik, politikan implikatzen da, eta politikan hasten da garatzen ikuspundu hori, nun eta Euskal Herrian Euskal Herriko populua berdela hazi, eta burgesiaren boterea ere zalantzan ezartzen du. Kontsideratzen du, burgesiak iraultzarekin duela hartu botere guzia eta azken finean hezkuntza izan daitekela populuaren askatzeko manera bat. Kontsideratzen du berdela izan eskola publiko bat, berdela izan denek berdutela ikasi eta denek berdutela ukan ahalmena politikoki horien burua definitzeko. Eta hor da ikuspundu oso sozial bat, progresista, garaiko progresista dena. Bai, ez duena hezkuntza txiki nahi minoritate bat entzat, ezkenean boterea duena eta dena kontrolatzen duena. Eta beraz, hori bultzatzen du, hori bultzatu nahi du, eta hezkuntza horretan ere berak ere aipatzen du berriz ere Euskararen lekua. Euskarak Ipar Euskal Herrian berko lukela ukan bere lekua eskola publiko horretan. Eta karia horretara bilakatzen da departamentuko kontseilari. Eta 1858an badelarik iraultza berri bat, frantses estatuan, parte hartzen du iraultza horretan, Baionan bera da dinamizatzaile nagusienetariko bat, eta Baionako hautetsi bilakatzen da.
Sibirua uzten du eta Baionan lekutzen da, eta Bergaraian ere kazetaritzan azkarki implikatzen da, eta sortzen ditu hainbat egunkari berri, hainbat idatzi, eta badelari beti nahikeria hori Euskararen defenditzea, Euskararen aldeko ideiak garatzea, eta idazten ditu Euskaraz artikuluak edo egunkarietan euskaraz edo? Beraz, bietarik badu egunkari bat sortzen dena Ariel deitzen dena, uste dut, lehen egunkaria, eta gero sortzen du egunkari bat, izena ez du diago, bada euskarazko izena duen egunkari bat sortzen du ere bai. Ez da euskalduna berantago da Euskal Herriko ez dakitzer, antzi boi, izena ez du diago. Eta afet hori Agostisa sartzen da mugimendu intelektual hortan, dena liberalak direnak ekonomikoki, baina sozialak direnak gizarte mailan. Eta beraz, biografia hortan, bada biografia bat hemen ikusten duzuena, nun gehiago aipatzen alden, eta nun gehiago ikasten alduzuen Sauri buruz. Asiskok egina, bai. Bede bat da, beraz, aizeago irakurtzen da, eta... Asiskoren bede bat, beraz. Hala, irakurtzen da. Big up, Asisko. Erten da hori? Garaian erten zen, bai. Gure garaian txomin erten zen. Bai, ez dakit. Fifi representatzen eta. Bon, Bala, beraz, eta gero Napoleon hiruak botere hartzen dolarik, 1952an, imperio bat berritzin posatzen dolarik, Asisko Agustisao behartua da ies egiterat Ego Euskal Herrirat, eta urte baten buruan intzultzen da, baina politikoki ez du gehiago hitz egiteko eskubiderik. Eta bakarrik hizkuntza eta gramatikari lotzen da. Eta beraz bere karrera politikoa horretan uzten da, eta azken finan, niri pertsonalki uzten dit pixka bat ikuspundu askina hasi bat, zenta momentuan filosofon ideia ilotua da, ez du hildeo politiko oso argi bat, zenta Euskalduntasuna aintzinerat emaiten du, baina momentuan frantses iraultzan implikatzen da, eta bilakatzen da frantses hautetsi bat, eta ez duena zalantzan ezartzen republikaren egitura ere bai. Ez du mugimendu politikorik mundatzen bere inguruana, eta egoiten da... Bai, eta ideia, azkenan bere hildo politiko oso pertsonala egoiten da. Gero hautetsi frantses direnak eta abertzale direnak badira. Baina ez dut uste hautetsi bilakatzen delarik bere kanpainako argumentu bat denetz bere abertzaletasuna, ez da ipatzen abertzaletasuna garaian, baina... Euskaltasuna edo euskal diren alde dituen ideiak ez ditu gero plazaratzen... Politikoki ez ditu egituratzen bere karrera politikoan, beraz... Hala. Eta gainera, ez da mugimendu politikorik egituratzen bere ideian inguruan, beraz ez da hildo bat ere eraikitzen hola, edo talde edo mugimendu bat. Beraz pixka bat horretan egoiten da. Hala ere da, lehena zinez, lehena ez ikusi dugu bazela gerrat, baina hasteko abertzaletasun bat ezkerretik ere pentsatzen duena, bai. Bera lehena da, zinez abertzaletasuna ezkerretik pentsatzen duena. Eta garratu haino publikoki erraiten duena ere bai. Bere kazetari, bere liburuen bidez. Zuzentzen da ere egitarrei, jakinez haintzin garratan haien proiektua edo, dela bat ere jakin bestela egin egitik. Bai, hori da.
Eta retrospektiboki orain baita gero Sabino Arana, iten du, eta Sabino Aranak berak aipatuko dugu, ez du ezkerretik pentsatzen. Ez du ikuspuntu humanista bat. Baina nadiz berak egituratzen du. Hori da, ez berintasuna handia, Sao eta gero aipatuko ditu, orain aipatuko ditugun poesia gutiago, baina erakunde gehiago. Bai. Hola, Bizkaitar eta Siberutaren arteko diferentzia dela jenentzioa? Ula. Ez nuke nahi sartuko gatazkan gure oskasez gaindiko lagunekin. Sabino Arana orain da, edo gero? Ez, haintzin baditugu, beraz, Agostisa horren segidan edo hildotik agertzen da mugimendu pixka bat zabalago bat, Euskal Pizkundea deitzen dena. Eta hor ere baditugu, ez dakit bada Siberuta ego bat hor momentu hor. Aho bat egin nuke. Baditugu hor pertsona ezberdin batzuk, hor argazkitan ikusten duzea abadia, Antion abadiakoa. Beraz, bera Irlandan sortua zen, baina bera aita Siberuta jazuen, eta Irlandesa. Jean Jaurgain bera ere Siberuta jazen, kampion nafartara, baina ere badugu momentu horretan Joseph Bonaparten iloba hori egin duena Euskal Herriko lehen mapa linguistikoa. Louis Joseph Bonaparte. Zerbait. Bonaparte bat, bera ere Siberutar batekin ezkondua zena. Beraz bada bai Siberuan arro bat hor. Eta emeretziaren mendean, beraz bada mugimendutxo bat agertzen dena Euskal Herrian, bereziki hizkuntza eta kulturaren defentsan. Eta bultzatzean. Abadia hori, adibidez, hor lehena dugu, beraz, bera astrono bat zen, esploratzaile bat, munduan zer hainitzibilia, eta gero Hendaian kokatu zena, gaztelu aski famatu hortan. Eta berak bazuen euskal kulturarekiko lotura aski azkar bat. Agostisa horren laguna zen. Eta horiek zuten idatzi liburu bat elgarrekin gramatikako liburu bat, eta hortan agertzen da zazpi Euskal Herriko Euskalduner dedikatzen dute liburu hori, eta lehen aldia da agertzen dela publikoki hori zazpiak bat, ez da zazpiak bat hori noagun, baina hori zazpi lujalde bat direla Euskal Herrian, eta zazpi lujalde horiek batu behar direlaren ideia. Hortako ere helburu horrekin Euskal Lore jokoak famatuak direnak. Bai, hori da. Zuzen zer zen. Bai, hori abadiaren ideia izan zen, eta berak ikusten zuen bazela Euskal kulturaren galtze bat eta Euskalduntasunaren ahultze bat. Eta beraz pentsatzen zuen berzela berritza gotu hori pixka bat, eta hortakotz berzela sortu pesta batzuk, nun eta Euskal kultura aurrera eramaiten zen. Eta hasi ziren egiten Euskal Lore jokoak 1850 urruñan. Eta gero Euskal Herri osorat zabaldu direnak. Ez deus. Ez dira Lore jokoak. Txominek esplikatuko du niban horrekin eusaz. Baina ziren Euskal kultura onkitzen zuten poesia, edo zer eta... Bai, beraz hori Euskal Kirola, Euskal Kultura, poesia, kantua, dantza, lotzen zituen antzerkia ez, bazen nik etxen badut 1888ko kanboko Euskal Loreen afitxa, eta programan hori baitzu pilota partidak, liburu idazketa txapelketa bat, ipuin idazketa txapelketa bat, irrintzina txapelketa bat, gizon lasterketak, emazte lasterketak. Espartik botatze txapelketak edo zuen. Ez dut uste. Hori da lehen guazparne bakarrik. Ala ere, da ere... Toro pizin ere. Turismoa hasten da ere hor.
Bai, turismoa hasten da, baina ez da turistentzako antolatzen diren festa batzuk. Da zinez Euskaldunek zuzendua da, eta adibidez afitxa guziak, kasik, osoki euskaraz idatzia dira. Ados, ez da hor hastu. Eta ez da, bizkuntzak zari mar dira. Ez da, elbidunari buztu. Jendea baztertzen duzue, ez da, momentortan ez da horlakorik. Eta de facto etzen jende hondirik baztertzen garaian euskaraz. Ez, aipatzen zuerik turismoaren hasiera ere bazela, zuten hori kaso hondirik emaiten. Zinez, jendeak kultura berriz bere gana dezan eta berriz bultza dezan euskalduntasun. Hala ere, ustez ez dakit azpimarratzen alda, izanera folklorista edo zuela edo euskal folklore hori landu nahizuela edo zabaldu nahizuela euskal jen artean. Bai. Beraz bada kulturarena, bada folklorearena, mami politikoa ez da hain azkarra. Berdin, abadia bilakatuko da Endaiako hauzapez, baina ez da eskulan egiten dela Endaiako lehen hauzapez abertzalea. Hala ere, garaiko kontsideratzen alda euskal nortasuna garaitzen behar iniziatua, eta joko horien bidez, adibidez, nortasun hori sintzen zutenak biltzen altziren eta manera batzen. Bai, hortakotz aipatzen da, dela euskal pizkundea, lehen euskal pizkundea dela, euskal kulturaren berritza gotze edo lehen saiakera edo lehen saioa. Eta Jean Jaurgain pixkat berrildoan dugu, sibilutar bat da, Frantziako militarra izan dena, borrokatu zen Prusiaren kontra 1860 gerlan. Bainan, berak du, aipatu dugun bezala, untsa segitu bat dituzue gure saiokuziak. Berak du, zazpiak bat ahmaria sortu, Jaurgain horrek, eta... Kanvarikin uste. Bai, kanva baliatzen zen. Kanva premium. Bai, dira badu. Eta sortu delarik hori, sortu zuen Lore Joko batentzat. Lore Jokoen saio batentzat, Doniban eruitzunen egiten zena. Eta berak, berdin, bera aldiz aritzen da gehiago historiaren agotzean. Berak lantzen du historia, idatzi ditu 20 bat liburu, lekuko historiari buruz, beraz garaian kalifikatzen zena gehiago regionalista bezala, historia regionalista bezala. Baina badu nahikeria hori, beraz Euskaldunek horien historia berriz jabe dezaten. Jabe ditzaten euskal historiaz, eta aipatzen delaik euskal historia, aipatzen da euskal egia osorena, edo egiten du regionalista dela erten behin. Bai, gehien bat lantzen du Ipar Euskal Herriko historia, eta gero Gaskoñakoa ere bai. Bai, zinaz regionalistak. Bai, baina bada berriz historiaren berlotzearen nahikeri bat. Eta horiekin batera badugu ondoan Arturo Campion, beraz, bera Arturo Campion da Iruñakoa da, meretzigarren mende erditsuan sortu dena ere bai, eta bera harremanantzean horiek guziekin. Eta bera aldiz hizkuntzari lotzen da, batek kultura, bestiak historia eta hirugarrenak hizkuntza, eta Arturo Campion aritzen da biziki goiz, 24 urtetan idazten du lehen liburu bat. Beraz, mugitu behar da. Eta... Ogoita lau? Ogoita lau, bai. Mierda. Liburu bezala kontsiratzen da, edo... Bai. Anal batzu egintuzte. Idatzia den behar. Publikatzen baduzie. Aurrera! Eta beraz, badu hori euskal hizkuntzaren galtzearen kezka hori. Eta manera aski sabal eta zabal eta sakonean hasten da lantzen hizkuntza. Badu Arturo Campionek animaleko obra bat, zinez euskalki guziak landu ditu, egin ditu hiztegiak euskalkien artekoak, egin ditu euskararen ikerketa oso sakon bat egin du euskal linguistetan, bentsatzen dela lehen
linguista garrantzitsuena. Eta horrez gain, berak lotzen du ideia bezala hizkuntza eta herria. Ados, bera da lehena pentsatzen duena aberria eta hizkuntza bateragarriak direla. Beraz, Euskal Herriak behar duela aberri bat, oinarritua hizkuntzaren gainean. Euskaltasuna eta hizkuntza. Bai. Aipatzen da abertzaletasun linguistikoaren aita dela. Beraz, baduala ere, mugarri aski importante bat da bere obra, eta besteekin batera entzatuko da hori aurrera eramaiten. Bainan, politikoki bera ere hautetxea da Nafarroko diputatua da. Bainan ez da diputatua bat ere ideia horietan oinarrituz. Ez du egiten hildo politiko bat hortarik. Eta beraz, arribatzen zauku Sabino. Justu, Sabino entzine, ostion aipatu dugu da Louis Lucien. Bonaparte eta karta honen egilea. Louis deituko duen. Eta... beraz ala. Eta... tak. Eta beraz diapoa. Diapoaren segida. Eta orain Sabino. Bai. Iten dugu mostura bat bien hartan, ez da ikusten dira horren bat dugula hor. Ebe mozten aldugu. Bai. Nahi bada, iten aldugu pausatzen. Iten dugu borobiltze bat edo hola edo... Bai, iten aldugu. Utziko dugu hau ez dugu moztuko. Bai. Horren bat irago guai hartan? Bai. Hor bat horren bat ari girela, eta pasa dugu. Hala ere, pasa ditugu 100 urte pasa. Horren batez. Horren batez. Zituko da, ez baina egiten alda entzuten aktualitatearekin pastu dugu lagunen bat baino gehiago, ez? Nola? Aktualitatekin pastu dugu denbora. Baina egiten alda ere entzuten duteneri, biztan dena ez da vulgarizazioa da, beraz gauza batzuek mereziko lukete biziki gehiago sakontzea, hor sao pasten dugu fite, kampion, denak horiek pasten dugu fite. Eta hor gira gure ikasteko, beraz batzutan menturaz trompatzen gira, batzutan menturaz gauza batzu ez ditugu aski zehazten, karlistadak ere fite pastu ditugu, baina helburua da lehiaukaitea ideia bat globala, eta gero ondoko berbada, ondoko aste edo hilabetetan, itanako dira gauza batzu espezifikoak karlistaderi buruz edo Zumalakarrekiri buruz, beraz izan otoi aski tranquil gure... Otoi. Hala. Goikan. Hala. Eta... lehen parte hori zumuro bildu edo... Bai, azken finan hor nahi ginuna erakutsi zen, Europako historiarekin batera, Euskal Herrian garatzen dela pentsamendu bat, eta badela lehen beraz hildo humanista eta hori liberal hori segituz, Euskal Herrian badela hoi hartzuna ere bai, eta agertzen direla lehen pentsalari eta intelektual batzuk hasten direnak pentsatzen Euskal nortasuna, Euskal populuaren egitura eta Euskaldunen batzeko beharra aberri batetan. Bainan politikoki ez dena bat ere gauzatzen. Ez baitugu pertsona handana bat, bada Euskal idazlean biltzara ere hasten da, eta bainan aski mugatu egoiten da politikoki, eta abertzaletasunaren oinarriak hor ditugu, baina abertzaletasuna zinez egituratuko duena izango da Sabino Arana ondoko zatia. Eta justu gauza bat zehazteko ikuspundu internazionala hartzen bada, hor beraz memento hortan ala ere da Frantzian eta gero beste egiguzietan burgesiak hartzen du boterea, bai. Eta burgesiak ere behar du pixka bat
burgesiak ere nazionalismoa ere dakar, edo gertzen du nazionalismoa. Bezala ere erabiltzen aldu. Emeretzigarren mendean agertzen da ere hori Europan populuen udaberria deitzen dena. Eta hor agertzen dira eta afirmatzen dira abertzaletasun ezberdinak Europako egialde ezberdinetan. Imperio eta erresumen gainetik. Eta beraz hori joik ere leku hartzen du. Burgesiak badu leku handi bat, ideia horien... Antzitxo da beraz ere, abertzaletasuna kokatzen dela testu inguru edo burgesiak hartzen delarik boterea eta abertzaletasuna horretan kokatzen dela. Ez eta ikusi dugun, sauk behar ikuspundu sozialago zuen. Baina alere egoiten da, alere berdintasun edo ezberdinak ez da... Edo helburua abertzaletasuna baldin bada ere, ez da gauzatzen politikoki eta dira beste gizarte arazoei edo ez dira lotzen adibidez. Untza, eta gero, hizkuntzarena behar gero aipatuko dugu, nola nazio, Bai, berriz aipatuko dugu Arturo Sabinorekin. Untza, hale, beraz. Estan arteo. ¡Váyanse al carajo, yanquis de mierda! ¡Que aquí hay un... ¡Hola, Euskadi, askatuta! ¡Etxean txakuda! ¡Indeta! Joder, txori bat. C'est moi qui décide s'il faut se lever ou pas. Costa a la costa, libre, alai, zoriontsu! Yupi, gora Euskadi! Independentzia!